Hemen gaude, lau gazte, gitarrak eskuan nunda frope, Berlin berriak, ondo pasatzen. Hurrengo txandako tripulazioak, Bermeoa, lehen kaletik, Deustube, bigarren kaletik, Bermeo C, hirugarren kaletik, eta Deustua, bosgarren kaletik. Lehengo txegatako denborak, Bermeoa, 3:28, 3:28, Deustube, 3:42, 3:42, Bermeo C, 3:11, 3:11, eta Deustua, 3:15, 3:35. Añota eta
Entzule simple bat minute dauen protestantie. Panpina purtu bat itzartien galdutan nago. Da gastot ikusten itzartien galdutan berriz. Zure eskuen eskale bat nahaz. Eskale simple bat arazo bari bizi nahi dauen. Pertsona simple bat itzartien galduta nago. Da gastot ikusten itzartien galduta gordeta zer dekozu. Ezan bengoz guretzat geroak zer dakarren. Zorion utxak sufritu beharra. Bigarren zaiotako denborak, Bermeoa 7:22, 7:22. Deustube 7:51, 7:51. Bermeo C 6:54, 6:54. Eta Deustua 7:37, 7:37. Bermeoa 11:13, 11:13. Deustube 11:50,
11.50. Bermeo C, 10.28, 10.28, eta Deustua 11.29. 11.29. Hurrengo txandako tripulazioak, Bermeo B lehen kaletik, Elantxobe B bigarren kaletik, Kaiku hirugarren kaletik, eta Izuntza A laugarren kaletik. Hogei segundu. Aurreko denborak, bukarako denborak, Bermeoa 15.00:36, 15.00:36. Deustu B 15.58:01, 15.58:01. Deustu C Bermeo C 14.03:47, 14.03:47, eta Deustua 15.21:03, 15.21:03. Unibertsoan edase
Guztie dauzkaliek, guztie sentimentuek. Epel dago barruen, da epel zure gorputzen, alzeuna zen momentuen. Zenpolik ezaren zu, zuela neukezario. Lehengo ziagoetako denborak, Bermeo B, 3:25, 3:25, El Antxobe B, 3:32, 3:32, Kaikua 3:29, 3:29, eta Izuntza A 3:15, 3:35. Inorka bien, da zeo zer beharko zeuke, irien jarri baino lehen. Izparrangize begire, ez dute zebet ikusten, zeure irudize bakarri. Zenpolik ezaren zu, Zuetan neukizaituz, kotu gozoa zarazu. Eta nire azien, zarratzen da batien, arna zartu eta urrengo gartien. Hauxe da rock and rolla, hau da nire bizizien, esto prometzen, Juan Etorrizen. Zepolike zaren zu, da zela burri zendan nau. Zepolike zaren zu, eskuetan neukizaitu. Epel dago barruen, da epel zure gorputzen, aldeuna zen momentuen. Bigarren ziagoetako denborak, Bermeo B, 7:08, 7:08, El Antxobe B, 7:32, 7:32, Kaikua 7:20, 7:20, eta Izuntza A 7:42, 7:42. Eten barik itxoten naben soka hau, apurtuen bion. Egin nahi doda zan gauza guzti sekei, erratzeko aukera bat eukin nahi doda.
Gaingerra dauen ardien, biriek zabalduz, nigan sinistu. Sentitzen dut barruen, itxaso bat zorpeka, bai, zelan deko den, askatasun beharra, bizitzeko gogoa. Bizitzeko gogoa. Eta fasisen azpitik, bizina zetan nago mugaturik, ez ere esan ezinik, isilik. Horregaitik lau aizetara, askatu nahiko neuke dekoten korapiloa, eten barik itoten naben soka hau, apurtu ez dion. Egin nahi dodazan gauza guztiekin, erratzeko aukera bat eukin nahi dod. Gaingerra dauen ardien, biriek zabalduz, bai, nigan sinistu. Bezitokeiago, da begizek izitxe, sentitzen dut barruen, itxaso bat zorpeka, bai, zelan deko den, askatasun beharra, bizitzeko gogoa. Bizitzeko gogoa, da begizek izitxe, sentitzen dut barruen, itxaso bat zorpeka, bai, zelan deko den, askatasun beharra, bizitzeko gogoa. Bizitzeko gogoa. Hirugarren zebatako denborak, Bermeo B, 10:43, 10:43, Elantxobe B, 11:23, 11:23, Kaikua, 11:08, 11:08, eta Izuntza A, 11:37, 11:37. Gabeko zubertie, bizitzaren kasualidadie, hori zenazti. Harri bitxi zailka ezin bez, artista baten pensamentuen, ilusioz beteriko maletien, nazti. Zerutik da horren izerren euten, uda berrize mugitzen dabe naizie, itxasoak apurtzen dabe noak zuen, nor zara zu. Erantzun egin dozuz, probatu eta kanki jengo
dozu, nornazen dinozu, neure kapitaina, zu asko geratu nahiko lukena. Desioaren ate gaurrigen, zure egitek belarrizketan, sexua soilik itengo da, arrazoie galdute zuaren ganien dantza, galizu. Aber bukarako denborak, Bermeo B, 14, 30, 39, 14, 30, 39. El Antxobe B, 15, 16, 88, 15, 16, 88. Kaikua, 14, 45, 0, 14, 55, 04. Eta Izuntza, 15, 24, 82, 15, 24, 82.